Eta igandeari begira noski baietz, hauteskunde europarrak, eskuin muturra, badatorrela ateioka, Palestinako genozidioa, ene bada zenbat kontu, zenbat komeria, festekin lotutako auzirik ere etzaigu falta, baina gaur gonbidatu txit goren bat gainera Gipuzkoako presidentea, diputatu nagusia, Eder Mendoza, askorako izango dugu berarekin, eta analisiaren tartean berriz ikusten duzue, azenolako ordezkaritza, beste asteburu bat, bagatoz! Kolpez, kolpe! Gabon deizuela guztioi azegiro berezian asteburu hau, aizue, badakizue, gonbidatu benetan berezia, instituzionala dugula gaurkoan, eta gu pozarren, emakumezkoa gainera, Eder Mendoza. Nola aurkeztuko zaitugu? Gipuzkoako presidente, lehendakari, aldu nagusi, diputatu nagusi. Diputatu nagusi. Aldu nagusi ez da zuzena Gipuzkoan, hori Bizkaian eta Araban bai, baina Gipuzkoan diputatu nagusi esaten da. Hala dio Euskaltzaindiak eta ohitura horri jarraituko diogu. Bueno, edonola ere, jakin ezazue, ze gu oso kazka hortuta gaude kontu honekin, lurralde hainbatek osatzen dute gure herria, baina aizue, zenbat parlamentu, azenolako arkitektura instituzionala dugun gainera horri buruz galdetuko diogu Mendoza andereari, baina hasteko eta behin, aktualitateak horretara garamatza, badago kezka puntua, hauteskunde giro ezberdinak igaro ditugu, baina orain europarrak. Batetik ez ezagutza handia, baina kezka puntua ere antzematen da, zenbaitzuk diote faxismoare alternatiba bilakatzen ari dela, eskuin mutur onak, txarrak, von der Leyen anderearen eskutik. Segirotan helduko gara aste honetara igandeari begira, eta tira, ondorenan ere, ze puntutan dago Europa, ze Gipuzkoari eragin zuzena egingo dio guzti honek. Erabateko eragina izango du honek eta guk sekulako kezka daukagu, noski, zergatik, ikusten degulako ez ezaguna dela erabat, urrun ikusten dela, eta aldi berean nik esango nuke inoiz baino beharra handiagoa daukagula, alegia ikusita ze ziurgabetasun maila dagoen mundu osoan, ikusita gerra bertan daukagula, gerra bat baino gehiago eta bar, horre gure arteko batasuna ezinbestekoa daukagu, eta gainera ikusita populismoaren goraka da, eskuin muturra aipatzen zenuen, ezker muturra ere hor badago, orduan hor badaukagu beharra Europa indartzeko, eta hortaz nire ustez, inoiz baino beharrezkoa da jendea botoa ematera jutea. Askotan aipatzen dut, baino boto batek sekulako indarra dauka. Gutako bakoitzak geure botoarekin erabaki dezake zein izango dan Europaren etorkizuna, eta hortaz boto horrek sekulako indarra dauka, eta nik eskatuko nieke Gipuzkoarrei botoa ematera jutea, izan ere Europaren etorkizuna, gure ongizatearen etorkizuna, ekonomiaren etorkizuna jokoan dagolako besteak beste, eta demokrazia ere noski. Demokrazia ere badago jokoan, ikusten dugu populismo horiek nola eragiten dioten demokraziari, eta guk ariketa demokratiko hau erabili nahi dugu, hain justu Europan demokrazian sakontzeko. Aipatu duzu, gerra hotsak, gerra giroa, nagusitu da dagoeneko hotsak baina gehiago, Ukrainako auzia hor dugu, Palestinako auzia ere bertan dugu, Europaren auzi zuzen bilakatu dena ala beharrez. Hainbatek aipatu dute inseguridade giro honetan segurtasuna indartu egin behar dela. Armada bat ere beharrezkoa dela. Zen norabidetan joan daiteke Europa, askok arriskutsu ikusten dute, militarizazio hori areagotzea, horrek bakea bermatu dezake, ala oraindik ere tentsio gehiagoz jositako Europa bat eraiki? Nire ustetan, eta hala izan zen, Europa sortu zen bake espazio handi bezala, eta hori bermatzeko sortu da Europa, eta gu gainera pentsatzen dugu, eta hala sinisten dugu, bakea sendotzeko tresna behar duela izan Europa, eta hor gu babespean sentitu. Baina danak ez gera europarrak bezalakoak, edo danak ez dira europarrak bezalakoak, eta hortaz, geure burua ere zaindu beharra daukagu, eta segurtasuna ere bermatu beharra daukagu. Errusia baten aurrean, geure segurtasuna ere bermatu beharra daukagu. Eta aipatu dituzu ez, Ukrainako kasua, Palestinarena, eta hor askotan faltan botatzen dugu indar handiago bat Europaren aldetik,
horren aurrean aldarrikapenak eta beharrezkoak behar direnak egiteko. Hortaz, Europa indartsu baten beharrean gaude, horrelakoei aurre egingo diena, benetan, eta jendeak ere ikusteko, Europak baduela ahots bat eta baduela indar bat horiei ere aurre egiteko energia handiz. Estatu Batuetan ere hauteskundeak izango ditugu aurten, eta horrek ere kezka handia sortzen du. Ez da gauza bera batek irabazi edo besteak, eta hortaz, mundua oso aldakor dago, eta Europak indartsu egon behar du mundu honetan, bake espazio bezala, eta demokrazian sakontzeko lehen aipatzen nuen bezala, baina segurtasuna ere ezin da alde batera utzi. Gure burua zaindu beharra daukagu, eta gure burua defendatu beharra daukagu, denak ez dialako Europa bezalakoak. Errusia adibide. Errusia aipatzen duzu, baina Israelen kasuan nola ikusten duzu? Beira, Israelen kasuan egia da, oso gai konplexua da, denbora asko daramana, Israelek bere burua defendatu nahi izan zuen Hamasen atakea dela eta egia da sekulako sarraskia egin zuela, baina geroztik eraman duen ibilbidea benetan salagarria da eta horretan bat egiten dugu Europan entzuten diren ahotsekin, alegia bertan bera utzi behar dituela egiten ari direnak, eta hor korridore humanitarioa eta Europaren jarraibidea jarraitu behar ditula, oso urrun juten ari dalako, eta gehiegi eta noski pertsonen kontrako eraso horiek salagarriak dira erabat. Zantzu horretan edonola ere, egunotan kalean protesten bat ere ikusi ditugu, asteburu honetan bertan ere, horren lekuko ere bagara. Akaso gehiago egin daitekeela, ze giza korridoreak zabaltzea, baina Nazio Batuen erakundeak dio, milioi bat lagun gose ziltzeko arriskuan daudela, esan edut, genozidio baten aurrean gaude, ez ote da gehiago egiteko aukerarik, baina ez da egin nahi, ezakit, beldur instituzionala izan daiteke, erabaki politikoa, Europakor beste eredu bat ez luke eman beharko? Bera, hor maigainan ditugu, aipatu duzu Palestinaren kasua, Ukrainiakoa ere ikusten dugu ez, eta askotan, esatezu, herritar bezala, horrelako gauza gertatzen dira hain gertu, eta mundu zabalean ere horrelako beste hainbat adibide dauzkagu, horrelakoak gertatzen dira, eta horren aurrean guk zer. Eta hor bai ikusten dugu geuk gutako bakoitzak egin dezakena da salaketa eta noski jendaurrean edo jendea bildu eta horren salaketak egin eta bar, baina Europak behar du benetako indar bat horren aurrean erabaki hor izateko. Bai Ukrainiako kasuan, Errusiaren aurrean eta bai Palestinaren kasuan, Israelen aurrean. Hor behar dugu eta hor faltan botatzen dugu indar handiago bat. Supremazia zuriarekin ere lotzen dute, batzuk, behintzat israeldarren politika. Gatozen gerturago eta Europako hauteskunde giro berezi honetan kokatuko dut, Gipuzkoara nator soraluzetan doain egunotan, nahiko ez dakite iskanbila sortu da, besteak beste eskuin muturrarekin lotutako zerbitzu batzuk kontratatu dituzelako zenbait enpresak, etxebizitza guztiarekin. Ez da pixka bat nahasten ari guztia eta giro nahiko ez egonkorra. Momentu batutan zaila da bereizten zer den hauteskunde kanpainari lotuta dijoana, zer den eskuin muturrak ireki nahi duen bide arriskutsu bat, estatu mailan, Europan, eta ikusten da, herritarren nolabaiteko erreakzio bat ere egon badagoela. Zenbaitzuk baina sare sozialetan bolo-bolo dabiltza, bai soraluzeko, eta bai andoingo irudia. Justu gainera Gipuzkoan, horrexegatik galdetzen dizute. Beida, Gipuzkoan hain justu urteak daramatzagu beste eredu bat lantzen, demokrazian sakontzen ikusten degulako eskuin muturreko politikak eta ezker muturreko politikek benetan ekarpen oso txarra egin diotela politikagintzari, egin diotela herrigintzari, ikusi besterik ez dago ze giro politiko dagoen Espainiako estatuan. Guk askotan pentsatzen dugu hango giroa, eta pentsatzen dugu eta sinisten dugu hango giroa inundik inora ez dela gurera etorri, alegia oso urrun gaudela politika egiteko modu hartatik, ikusi bestek ez dago Espainiako Kongresua edo Eusko Legebiltzarra, ez? Giro oso desberdinak daude bi erakundeetan eta Gipuzkoan bertan. Horren aurrean zer, guk etorkizunarekiz egitasmoa martxan jarri genu zergatik, herritarrek hauedanak oso urrun ikusten dituztelako eta ez zaizkielako gustatzen. Eta hortaz guk eredu berri bat landu beharra geneukan, urrunketa prozesu horretan Gipuzkoarrok edo erakunde publikook behar degulako
hurbilketa bat herritarrengandik eta aldi berean ere gainontzeko erakundeengandik. Etorkizunarekin egitasmoa horregatik jartzen da martxan, alegia demokrazian sakondu nahi dugu, erabat oso urrun sentitzen gera ezker muturreko politika horietaz, eskuin muturreko politika horietaz, populismoaz ari naiz hitz egiten, eta hortaz guk gure eredu propioa daukagu eta horretan sakondu nahi dugu. Enaiz harritzen, jendeari horrelako horik ez gustatzea, geuri ere etzezkigu gustatzen, eta hortaz nik uste azkeneko urtetan pauso nabarmenak eman ditugula, etorkizuna erekiz egitasmoak, proiektuak abian jarri ditu, hain justu herriari, herritaren ongizate integralari eta ekonomiari ekarpena egingo diotenak, eta hor klabea da danok eskutik helduta jotea. Eta horretan asko insistitzen dut, izan ere konbentzituta nagolako herri bezala ditugun erronkak hain direla handiak, arazoak hain direla handiak, eskutik helduta egin behar degula bide hau, eta inundik inora batzuk besten aurka eginez. Eta horrelako egitekoak, nik inundik inora ez ditute babesten, ez ditu gustoko, eta guk egiteko beste modu badaukagu. Auzolanaren kontzeptu askotan jartzen dugu martxan, baina edo jartzen dugu mahai gainean, baina individualismoa gero eta gorago dago, eta gurea ez da irla bat. Eta gurera ere badator, bakoitza berera doa. Eta hor guk sakondu beharra daukagu, eta pandemiak eragina izan du honetan ere palanka egiteko modua da, eta geuk gure eredu propioa daukagu, eta nik horretan insistitu nahi dut, gu desberdinak gea, desberdin egiten ditugu gauzak, eta bide horretatik jarraitu nahi dugu demokrazian sakonduz. Eta horrelako ariketak inondik inora ez ditugu partekatzen. Ez dugu bat egiten inondik inora. Zentzu horretan, ia da, eskuin muturra hasten dela, hain zuzen ere etxe bizitzaren auziarekin, hori ere bada bolo-bolo dabilen kontu bat, premia gorria ere badelako, eta Gipuzkoa bada horretan lagin kezkagarri bat. Entzun izan dizugu, etxe bizitzari buruz hitz egiterakoan ez dela bakarrik etxe bizitzaren auzia, baita soldata gainbehera edota erosmen ahalmen urria, belaunaldi berriek dauzkaten oztopoak. Etxe bizitzaren auziari benetan heltzeko, zenbaitzuk diote akaso ausardia gehiago behar dela, parke publikoen aldeko apustu handiago egin behar dela, ez dakit hori nola ikusten duzu Gipuzkoan, zer lerro garatu daiteke auzia benetan gordina delako eta hiriburua bera horren lekuko da. Bertako gazteok gara horren lekuko, ezta? Izan garenok. Garenok. Barkau, Belaunaldi aldaketak ere horretan eragiten du, ez? Edo, haizu, urte gehiago bizigia eta orduan gaztetasunak edo gehiago irauten du. Hala eta guztiz ere. Etxe bizitzaren auziarekin gazte gara bizi osorako, hori bai, zoritxarrez. Ere, behin entzun nion Arantxa Urreta Bizkaiari, eta erantzungo dizute, Arantxa Urreta Bizkaiari entzun nion zahartzaroaren kontu hori edo, gaizki ikusia zegoela, horren susmoa zeukala, eta inundik inora etzuela bat egiten horrekin, eta nik ere ez, alegia, zahartzaroa tokatzen zaigunean eta biziko dugu duintasun guztiz eta disfrutatzen saiatuko gera, orain disfrutatzen saiatzen gehan bezala, baina oraindik gazte gea, edo gazte sentitzen gea. Eta are gehiago emakumeok, ze badirudi emakumeok ezin dugula adinean aurrera egin, balioak galdu gabe. Tira, baina etxe bizitzari buruz galdetu dizut. Mendoza Anderea, erantzui guzu. Eta soldatak. Badago irtenbiderik, hobera egin dezake guzti honek, zeia da frustrazio egoerak jendearen haserrea pizten duela. Eta haserrea oso gauza emozionala da, irrazionala, eta akaso giro honetan, hauteskundetan ere horrek isla bat izan dezake, oso arriskutsu izan daiteke, jendearen haserrea oso bide irrestakorretatik joaterakoan. Ez dakit, nola ikusten duzu? Emozionala da, baina objetibizatu daitekena. Eta soldaten inguruan hitz egin dut bai azkeneko boladan, Eusko Jaurlaritzak emantzipazioaren kontua aipatu zuenean ere mahai gainean jarri zuen, alegia ez da orain dela gutxi mahai gainean jarri dan eztabaida bat, baizik eta denbora daramagu honekin. Soldaten inguruan askotan aipatzen dudana da, arrakala nagusia dagoela gazteen artean, alegia azkeneko 10 urtetan duela, edo adibide bat jartzegatik, duela 10 urte, 26 urte zeuzkan mutil batek, gaur egun kobratzen duena baino, 30 euro gutxiago kobratzen zuen orduan. Alegia, ondala, 25 urteko mutil batek. Txonek kalkuladora aterako du. Ez. Larria da kontua, bai? Ondala 10 urte, 25 urtekin kobratzen zian, gaur egun kobratzen dena, baino 30 euro gutxiago. Alegia, 30 euro gehiago egin du gora. Nesken kasuan 9 euro gora.
Ez dut esan nahi horrekin 26 urte zituenak gaur egun kobratzen duela 35 euro gehiago bakarrik baizik eta orduan eta orain adin bera dutenen artean 31 euro egindula gora mutilen kasuan eta 9 nesken kasuan. Arrakala benetakoa hor dago. Gazteak 35 urtetik bera ulertuta. Hori estatistiken arabera. Bai, 35 urtetik berakoen artean. Igoera oso urria da. Jakinda geroztikan ere nola bizitza asko garestitu den. Arrakala ikaragarria da, bai. Horrek ez du esan nahi inundik inora enpresek beti eta kasu guztietan gaizki ordaintzen duten, badaude enpresa batzu benetan ondo ordaintzen dituztela soldatak, baina datu objektibo bada. Hori objektiboa eustetan datu bada. Eta hortaz, arrakala nere ustez, benetakoa hor dago, gazteen artean, 35 urtetik, berakoen igoera soldatena izan da oso urria azkeneko 10 urtetan. Jakinda, etxe bizitzen prezioak ere gora egin duela, oso argi dago, zailtasun handiak dituztela etxe bizitza bat erosteko garaian, edo alokairura salto egiteko garaian. Hor, erakunde guztien artean lan handia egin beharra dago. Bai Eusko Jaurlaritza, bai udalak eta bai aldundia ere dituen eskumen urrien barruan, etxe bizitzaren arloan. Aldi berean ere, ikusita estatistikak zeintzu diran, estatu mailan adibidez, etxe bizitza babestu gehien egiten duen erakundea biztanlegoarekin alderatuta, gure herria da, Eusko Jaurlaritza kasu honetan, 16%. Espainiako estatuan, babes ofizialeko etxe kopuruen 16% Eusko Jaurlaritzak egiten du. Hor, lehenengo mailan gaude, baina edonola ere, ikusten dugu zailtasun handiak daudela. Hor ekimen bateratuak jarri dira abian. Eusko Jaurlaritzak duela gutxi emanzipazio horren 20-30 ekimen horren barruan emanzipaziorako 300 euroko diru laguntza jarri du abian gazteentzako, alokairua ordaindu dezaten, baina hor noski etxe bizitza gehiago egin beharra dago, eta nik uste hori badala ere beste datu objektibo bat, beharra dagola, etxe bizitza parkea handitu beharra dagola. Eta badaude egitasmoak martxan Donostiako kasua aipatu dezu zeuk, 1700 etxe bizitza egitera doaz Loiolakoan, eta hor, ibilbide bada denbora bat beharko duena, baina horri ere erantzuna emango diona. Gipuzkoako Foru Aldundiaren kasuan, ez daukagu eskumenik alor horretan, baina ikusten dugu Gipuzkoan, izan da oso lurralde anitza, badaudela eremu batzuk non etxe bizitzen beharra daukaten, zergatik eta ez dakolako beste aukerarik, alegia gaztek ez daukatelako etxerik han bertan bizitzen gelditzeko, herri txikien kasuaz ari naiz, herri oso txikien kasuaz, eta hor Gipuzkoako Foru Aldundiak badu egitasmo bat amean jarrita, etxe bizitza hutsak edo beste jabego bat eduki dezaketen etxe bizitzak eta momentu honetan ere hutsik daudenak horiei edo eraikuntza berriak egiteko biztanlegoa bertan kokatzeko, errotzeko, bestela inguruetako herrietara joten direlako gazte asko eta asko, naiz eta beren jatorrezko herrian gelditu nahi izan duten. Beraz, hor ere eskutik egin beharko dugu lan hori, alde batetik erakundeok, Eusko Jaurlaritzak, udalek eta Gipuzkoako Foru Aldundiak, eta gero bestetik ere, soldatei dagokienez, enpresek ere horretan ere bere ekarpena egin beharra daukate. Galdera gaizto bat egiten nindoan, batek esango du, eta babes ofizialeko etxe bizitzak, ez dute daude babestuago enpresak, baina beharrezkoak ere badira, soldata honak izateko tira, guazen albiste hobeagoi heltzera makina... Baina, galdera, ezin altzaio erantzun galdera... Bai, utzeko jogo erantzuten. Osondo. Bueno, babesa daukagu, guk Gipuzkoako Foru Aldundi bezala oso argi daukagu, ekonomia ezinbestekoa dela, alegia, enpresak ezinbestekoa diala guztion ongizateari eusteko. Enpresari gabe ez litzake ongizaterik eukiko, eta guk Gipuzkoan desberdinkeriak neurtuta, Eslovakia bakarri daukagu herrialde bezala gure aurretik. Datu hori ere jakin beharrekoa da. Alegia, Europa mailan desberdinkeria gutxienetako lurraldea da Gipuzkoa. Zailtasun guztiak eukita. Orduan, erakunde bezala guk babesten ditugu, herriari ekarpena egiten duten guztiak, eta noski etxe bizitza babestuak lehen aipatu dizut, estatuan 16% gure herrian egiten dira. Bueno, gure herriaren zati honetan.
Ikusten duzu ondo prestatuta etorri dela Gipuzkoako aldun nagusia ez dugu esango, diputatu nagusia, baina galdera bihurria bikoitza zetorrelako. Bestea? Eta bigarrena hauxe da, bihurtekoa bukatu herri makina erreminta, hemen bereziki gustatzen zegoen sektorea da, emakumezkoak oraindik ere asko dugulako horre egiteko, soldata honenak ere bertatik datozelako, baina galdera da nola leike Gipuzkoako ehun ekonomikoan hain garrantzitsua dena Barakaldon. Nik esango ez dut. Barakaldon. Eta zer nahi dugu, horrelako beste azpiegitura bat Gipuzkoan, alegia, bi azpiegitura herri baten, abertzalea gehagu. Ez dago nahiko azpiegiturari Gipuzkoan alako zerbaiti eusteko, akaso, esaten da, Bilbo bisitatu bai, baina gero nekazal turismoetan Gipuzkoan pasatzen dela gaua, turismo jasangarri horretan. Erabili dezun kontzeptu bat, erabiliko denik ere erantzuteko eustearena. Eta da, makina erramintari dagokionez, hau ezin da edozein lekutan egin, alegia azoka bereziak behar dira, ze makina horien pixua eusteko ez du balio edozein azpiegiturak. Hor alto sornoz egon zen bere garaian, eta horrek esaten duna da lurra bera dagola oso egonkortua eta oso sendoa, ze ara eramaten dira makinak sekulako pixua daukate, eta hori ezin da edonon egin. Pentsa, han dagoen azoka, gure herrian dagoena, abertzaleak izan da, horrelako batekin nahikoa daukagu, herrian bertan daukagu, munduan bosgarrena izango litzateke azoka hau, makina erramintari dagokionez sekulako azoka da, guk ez daukagu inundik inora aspioraziorik horrelako bi egiteko gure herrian, baina bai pisu handia dauka makina erramintak, jakinda makina erraminta, beda, konparaketa hau asko gustatzen zait eta askotan entzun dut eta nik mahai gainean jarri nahiko nuke, mundu mailan Gipuzkoako makina erramintak daukan pisua da 1,2%. Eta aldiz, biztanlegoa 0,00 bat. Pentsa, zenolako ekarpena egiten dion gure lurraldeak eta gure herriak, aldi berean, ze Gipuzkoan dago errotuta makina erramenta munduari, ez? Sekulakoa. Eta emakumeen kasua... Hori esango, sekulakoa. Baina aldi berean ere, aipatu dezu beste kontu bat, nire ustez elementu oso garrantzitsua dela, eta da emakumearena, atzo bertan egon itzan bertan, eta egia da, ia dana gizonezkoak ziala. Eta leno Gini indize aipatu dizu, desberdinkeriei dagokienez, hor oso ondo kokatuta gaude, Eslovakiaren atzetik, eta aldiz, berdintasunari dagokionez, bai botere politikoan hor ondo kokatuta da gaude, Eustaten datua jakin genuen, eta Europako indize bat izaten da hori, neurtzen duena zenolainoko berdintasuna dagoen hainbat eta hainbat esparrutan, politikan oraindik badaukagu zer egina, herrigintzan oraindik badaukagu zer egina, 91.100-etik, eta arlo ekonomikoan, botere ekonomikoan, 50.100-etik emakumezkoena ora. Beraz, oraindik badaukagu lan handi bat egiteko esparru horretan. Edonola ere makina erramentak ekarpen handia egiten dio, balio handia dauka, eta azpimarratu ere ondo jundala, enpresak gustora zauden, alegia jende asko pasada bertatik, salmentak ere egoki izango direla ikusten dute, aurreko urtea oso ona izan zen, eta hori oso berri ona da gure herriarentzat, enpresak ondo doazen enean, gure herriak ere aurrera egingo duelako, eta gure ongizate osoa ere babestuko delako etorkizunari begira. Robotika, dimen artifiziala badakizue. Pantailaz bestalde zaudeten emakumeok, emakume gazteok, aukera izan ezkero selektitate garaian gaudela, apuntatu ze benetan interesgarria da. Jakin dugu gainera, makina erreminta bihurtekoa Gipuzkoan egin ezkero, submarino bilakatzeko arriskua izango lukela fikoan esate baterako, beraz, Barakaldoko... Inundik inora, ez detolakorik esan. Behar ditula azpiegitura egokiak eta ezin direla edozein lekutan egin, eta txingudiko badia kaso desegonkorrago izan daiteke, fikoaren kasuan eta arrazoiare hortik etor daiteke. Ikertuko dugu, gai interesgarri iruditu zaigu. Edozein kasutan, aipatu ditu datu hainbat eta jabetuko zineten Gipuzkoako gobernuak zenolako ardura dauzkan. Esan du etxebizitzari dagokionean akaso kompetentzia gutxi, baina bai alor ekonomikoan eta sosei dagokienean. Mendoza anderea, Gipuzkoarrok baote dakigu errenta aitorpena egiterakoan geure sosak nora demontre heltzen diren, baditu udalak, badugu jaurlaritza,
badugu estatua, kupoak, kontzertu ekonomikoaren ziur baten batek pentsatzen duela kaso musikarekin lotuta dagoela, ez, nola dago kontua? Laburra azalduta behintzat, gure kontuak ondo dojoaz, Gipuzkoa ondo hornituta dago, eta sosa horiek gutxi gora bera zen horabidetan joaten zaizkigu, bueltan etortzen dira? Nik uste dut hemen jendeari esan bertzaiona da, eta lau seme alaban ama naizenez, askotan ere honen inguruan hitz egiten dugu etxean, alegia gure zergei esker, gure aleginari esker, eta ahalegin kolektibo oso handi bati esker, zerbitzu publiko egokiak eskaintzen direla, eta hortaz, ditugun hezkuntza sistema, osasun sistema, azpiegiturak, familiei ematen zaizkien laguntzak, eta bar, hori edanak ordaintzen ditugun zergei esker egiten diala. Eta hor badago lanketa bat egin beharrekoa. Ez bakarrik gure arkitektura instituzionalarena, baizik eta benetan zenolako garrantzia daukan gutako bakoitzak egiten duen ahalegina, eta gero gizarte osoak egiten duen ahalegin kolektiboa, kasuan gutxien daukatenei laguntzeko behar danean, edo larrialdi edo estutasun bat daukanean bati laguntzeko. Zerga sistemak balio du zerbitzu publikoak eskaintzeko, danontzako egokiak berdintasunean oinarrituta eta aldi berean ere behar gehien duten horiei laguntzeko. Baina lehen gora bueltatuta, alegia, orain klase emateko momentuare ez da, eta segurazkien ez ni horretarako egokiena, baina zergak ordaintzen ditugunean, hor poltsa batea juten dira, Eusko Jaurlaritzari ematen zaio parte bat, estatuko aurrekontuen 6,24 guk ematen dugu, eta gero ere foru aldundi eta udalei ere ematen zaie. Beraz, arkitektura instituzionala bada berezia, baina nik azpimarratuko nuke kontzeptu bat, eta da oso importantea. Eta kupoaren aipatu duzu, kontzertu ekonomikoarena, ez dala musika, baina hor bere garaian apostu sendo bat egin zuen gure herriak, eta izan zen, guk badaukagu nahikoa gaitasun autogobernuaren bitartez, nahikoa baliabide sortzeko, zerbitzu publikoak eskaintzeko aldi berean, eta guk Espainiako estatuari nola parte bat ordaindu behar digun bere aurrekontuena, beti ordainduko diogu bere aurrekontuen 6,24 kenduta gure eskumenak. Horrek arrisku bat suposatzen zuen, alegia gurean gaizki junezkero beti hori ordaindu beharra genukan, baina urteak pasa ikusten dugu gure autogobernuari esker, sendotasun ekonomikoa handia lortu degula, horiek ordaintzeko arazurik gabe eta gure herriak ere aldi berean hasten jarrai dezan. Eta ikusi besterik ez dago, zenolako apostu egin ditugun herri bezala, ez? Krisiak eduki ditugunean, ze desberdin erantzun zaien han eta hemen egoera horiei. Covidaren kasuan edo beste krisi ekonomikoak izan ditugunean, gure herria industriala da. Industriak eskaintzen ditu soldata onenak besteak beste. Eta industriak ahalbidetzen du, ekonomia sendoa ukitzea, nahikoa baliabide ukitzea Gipuzkoako foru aldundiak eta beste foru aldundiek horiekin gero zerbitzu publikoak eskaintzeko eta herritarrek ere ongizate mailan ere aurrera egiteko. Beraz, zergak ordaintzea ondo dago, ordaintzeke ez genuke zerbitzu publikorik izango, eta gainera ikusita gizartea nolakoa den eta eskilara soziala ere aipatzen da, gutako asko eta asko bizitzan zehar eduki ditzakegu zailtasun handiak eta erakunde publikoa daude horietan ere laguntzeko. Beraz, ezinbestekoa dugu, elkartasun ariketa ikaragarria da eta beharrezkoa dena. Akaso, horrengorako tutorialtxo bat prestatuko dizuegu, Xoxa zuen txamponak zenolako ibilbide egiten duen galdera trampa orduan beraz, ez dugu, zera, Urdaibaiko Guggenheim ordainduko Gipuzkoarrok, bai, ez? Baina ez da inondik inora galdera trampa bat. Leno aipatzen zenuen, makina herramientarena aipatu dezunean, ez, azokarena, guk herri bat osatzen dugu, abertzalea gera, eta horrelakoak egiten ditugunean, elkarri laguntzen diogu. Gaur egun ere, Guggenheimeko, gaina, ez nez, Niasiko Bizkaiko egitasmo baten inguruan salmenta egiten, inondik inora, baina badago adibidez, Guggenheim Bilbokoa maigainean jartzen dugu, hor ere, noski, Gipuzkoar bezala gure ekarpena egin genuen, Bizkaiak edo Arabarrek ere ekarpena egiten duten bezala hemengo azpigiturak martxan jartzeko, ez? Herri bezala diruak biltzen ditugu eta banatzen ditugu beharren arabera. Guggenheim Bilbok pentsa zenolako erakartzeko gaitasuna daukan gure lurraldeetara. Hori ikur bat bilakatu da gure herrian, beste ikur batzuk ditugun bezala. Hor, inolako konplexurik gabe, eta gainera hala aldarrikatzen dut, abertzale bezala eta Euskal Herritar bezala, horiek beharrezkoak dira eta elkarri laguntzeko balio izaten dute. Sartu gabe, egitasmo horretan, hori Bizkaiak
azaldu beharko duelako, eta nik baino askoz ere talentu gehiagorekin azalduko duelako. Baina ondo erantzun dio galdera bihurri honi, edozein kasutan, aipatu dugu entzun duzu, arkitektura instituzional konplexua aberatsa ere badugu, ez du zertan horrek txarra izan behar, gauza zentralistak ere, bere albo kalte handiak ere izaten dituztelako, tira, geure herri konplexu, interesgarri, instituzionalki anitz honetan parlamentu ere badu Gipuzkoak. Hori ere apuntatu, ze guzti honetan benetan garrantzitsua da, zer moduz joaz harremanak. Oposizioarekin zer moduz moldatzen zara, zer moduz Maialen Iriarte Andrearekin, hauteskundeetan lehia bizia izan zenuten, ondo moldatzen zarete? Bai, nik uste askotan imaginario kolektiboa oso urrun dagoela errealitatetik. Gipuzkoako batzar nagusietan, Gipuzkoako parlamentoa aipatzen duzu, horre 5 alderdi politiko daude, eta oposizioarekin ditugun harremanak erabate normala dira. Aste honetan bertan osoko bilkura eduki dugu, eta eztabaida, interpelazio bat egin zian Maialen Iriarte Andereak, eta erantzun nion, gure harremana bai personala eta aldi berean ere politikoa erabate normalizatua da, eta hala behar du izan, gainontzeko bozeramaileekin gertatzen den bezala, nik honi garrantzia handia ematen diot. Alegia, naiz eta oso gazteak izan gubiok, baditugu urte batzuk eta ibilbide bat, ni baino gaztea, ez baino, geuk ere ibilbide konpartitu bat euki dugu iraganean, euki dugu ibilbide konpartitu bat urte batzuk badara matzagu herrigintzan, bakoitzak bere lekutik, eta ibilbide honetan beti garrantzia handia eman diet harremanei. Ze euki ditzakegu zailtasunak eta eukiko ditugu desberdintasunak askotan, baina euki behar dugu aukera, euki behar dugu gaitasuna elkar ulertzeko eta akordiotara iristeko. Ze herritarrek eskatzen digutena hori da. Ni badakit beti ez dela posible izaten. Etxepe baten ere askotan oso zaila izaten da bizilagunen artean adostasun batea iristea. Horren adibide asko eukitzen ditugu. Seguru bizi izan dituzula, neuk ere bizi izan ditut. Kudeaketak beti du bere arrastoa bai. Orduan, alderdi politikoen artean ere jakinda tradizio politiko oso desberdinekoak garela eta iritzi desberdina dauzkagula askotan adostasunetara iristea ez da erreza izaten, baina konfiantza esparruak sortzeak asko laguntzen dute. Eta horretan lan egiten dugu, eta nik horri garrantzia handia ematen diot, eta bilatzen dut harreman normalizatuak eta harreman onak eukitzea gainotzeko alderdi politikoetako ordezkariekin. Eta hori batzar nagusietan eta aldi berean ere beste erakundeekin. Guk ere Gipuzkoako Foru Aldundian legealdi honetan ariketa bat burutu nahi dugu herri guztietara iristeko, herri guztietako ordezkari politikoekin egoteko, besteak beste, askotan, batzuekin harremana agian errazagoa da ohiturak diralako edo elkar ezagutzen dugulako, baina ikusi dugu ere herri batzuetako ordezkari politikoek ez daukatela joerarik Aldundira etortzeko edo igual elkar ezagutzen dugula ekitaldietan elkar ikusten dugulako. Herrietara joan, bertakoekin egon, iruditzen zaigu eta horri garrantzia handia ematen diogu elkar ezagutzea konfiantza esparruak sortzen ditulako eta horrek errazten dituelako ere akordioak edo hartu emanak eta horiek ezinbestekoak dira herrigintzan elkarrekin ditugun arazoei aurre egiteko, ditugun erronkei aurre egiteko eta elkarrekin lan egiteko. Horri garrantzia handia ematen diogu. Denbora agortzen ari zaigu, baina baditut kontu pare bat galdetzeko. Gainera, galdera egin dizut, uste dut Gipuzkoako emakumeontzako ere garrantzitsua izan dela bi buruzagi politiko leian ikustea eta orain gobernua zuk osatuta edo nolare halako oposizioa izateak ematen du halako jauzi kualitatibo bat emakumeok politikagintzan ere egin dezakegun ibilbideari dagokionean eta ahaztu gabe gainera aurrean izatea oposizioan akaso udal mailan botere handia izan dezaken buruzagi bat. Hori interesgarria da eta edozein kasutan Gipuzkoarentzako onura bat baita politikoki ere heldutasun bat ere ematen diolako herrialdeari. Galdetuko dizugu emakumeen parte hartzari buruz edo nola ere Mendoza Anderea, baina denbora agortu aurretik galdetu egin behar dizut ziur. Zebestela herri eta ingo didate. Zer demontre gertatuko da udara honetan aldirietako trenekin? Nola leike Santano alkatea Irundik Madrilean Garraio Ministeriora joan eta trenik gabe uztea jakinda zurdura bat dela lurraldearentzako eta ez abuztuan akaso ez da askorik erabiliko eta ez dakit udako martxa hori nola leike hau gizarte kohesioari begira ez dakit nik hau hankasartza ezote den abiadura handiko trenarekin ez ote gara ari gehiegi ordaintzen egunerokoan ere nola ikusten duzu kontua? Beida,
kontua horri dagokionez. Nik lehenengo azpimarratu nahi dudana da, aldiriko zerbitzua benetan negargarri dago momentu honetan Gipuzkoan. Hori negargarri dago, eta egia da arazo larri bat dela, erabiltzaile asko eta askorentzat, eta gainera askok historikoki zerbitzu hori izan dute, ez? Lehen etxia eta zerbitzu egokia ematen zuen, eta egia da horrek sekulako atzeraka dauki duela. Berri on bat eman nahi dut, eta da eskumen aldaketa lortu degula. Alegia duela hilabete eskaz, Eusko Jaurlaritzak lortu duela eskumen aldaketa hori, hain justu Madrilen negoziatu delako, hori horrela jasota zegoen, Gernikako estatutuan, hori etzen aurrera eraman, eta urte askotako negoziazioen ondorioz, Aitor Estebanek ere Madrilen behin eta berriz mahai gainean jarrita, lortu da esku aldaketa hori. Ez dena oraindik gauzatu, hilabete batzutako ibilbidea gelditzen zaiolako. Baina hori, Eusko Jaurlaritzaren esku egongo da aurki. Kontua da nola iritsiko den esku aldaketa hori egiten den momentuan zerbitzua. Eta egia da zerbitzua kaskar dagoela, eta horrek noski kezkatzen gaitu. Aurreko baten, asteazken honetan bertan ere, eztabaida bat egon da Batzar Nagusietan honen inguruan. Eta guk honi garrantzia ematen diogu, izan ere, ezin direlako utzi Gipuzkoarrak horrelako zerbitzu bat gabe, alternatiba bat eskaini gabe. Aldi berean, gure Gipuzkoako Foru Aldundian mugikortasun diputatua ere ari da lantzen alternatiba bat kasuan Renfek bere gain hartuko ez balu hori, eta geuk ere erakunde bezala bilera eukidegu, hain justu Espainiako estatuko ordezkariarekin honen inguruan bai datak ezagutu, bai mugimenduak ezagutu, eta ze alternatiba jarriko dituen mahai gainean ezagutzeko. Hau danon arazo badalako, ondorio larriak eukiditzakenak, eta hau trafiko hau ordenatzen saiatzen ari. Beraz, akaso, Santanok pentsatuko zuen abuztuan bideo horre erabiltzeko aro ederra izan daitekeela, tira, azenolako festa trenaren kontuarekin, ea lortzen den, nola baite bide matea kontu honi, alegina baldin bada ziur askok eskertuko dutela. Bukaera aldera, udara giroa, galdetu nahi dizut alardeari buruz, ekainan, honezkero, egia da, akaso, Gipuzkoaren eskualde hainbatetan oso urrunean ikusten den zerbait izan daitekeela, baina aldiz, esan dezagun hiriburuan Bidaso aldera, bada emakumeontzako arantza bat izan dena urte luzez arazo korapilotsua. Baduzu asmorik gerturatzeko, bada aurrera pausurik, bitartekaritzarik bada, zeia da oso korapilotsua izan dela, segitzen duela izaten, bai Irunen, bai Hondarribian, eta askorentzako mingarri izan dena, eta bizia goiti bere baldintzatu diona. Nola ikusten du, hau dena Aider Mendozak, zenolako udara datorki guztentzu horretan? Galdera bat baino gehiago egin daizu. Parte egingo dizut, egia da gaia oso korapilotsua dela, oso konplexua da. Erraza izan baliz konponduta egongo litzateke, baina tamalez ez da horrela izan, eta ari matazak benetan korapilo asko dauzke. Iruni dagokionez, bai ekainean bertan egongo naiz, eta gero Hondarribiko alardeari dagokionez, badakizu Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatu ziola Hondarribiko udalak, alderdi politiko guztiek bitartekaritza lan bat egitea eskatu zioten, eta horretan ari da buru belarri, ez da Gipuzkoako Foru Aldundia bera bitartekaritza egiten duena, baizik eta bitartekari profesional bat dago horrelako gatazketan aritua eta aditua, eta haren bidez eta haren eskutik ari da Hondarribiko udala lanketa hau egiten. Eta guk, konfiantza guztia daukagu aditu honengan, eta hor berak Hondarribiko udalak alderdi politikoen eskutik ibilbide bat egingo du, eta ibilbide honetan konponbiderako Gipuzkoako Foru Aldundiak lagunduko du, noski. Baina bai, bada gai bat korapilotsua, eta ezin dena erraz azaldu, eta ezin dena erraz esplikatu. Eta horrek ere, eraman behar gaitu ere gogoeta bat egitera, eta gogoeta horretan bagaude, baina aldi berean ere konponbide bat bilatu nahian gai honi. Hala dalako, eta ni Hondarribien bizi naiz. Azpeitiarra naiz jaiotzez, baina 4 urte ditudanetik Hondarribien bizi naiz, eta noski arazo honek kezkatzen nau eta okupatzen nau, eta bitartekari honek egindako lana ondara gutxi egonda Hondarribiko herrian bera, kanpotarra izan da, honen inguruan emandako pausuen berri emanez, herritarrei egia bertan egonitzan, eta oraindik badago zer egina.
kasi nazio batuen erakunderaino ere helduko den hauzia, izue urte luzez luzatu dena, ea ba, aurrera pausu eta korapilo askatzeko aukerarik ere badagoen udara honetan, nez eta askok bertara joateko ere trenarekin arazoren bat edo beste izan. Tira, bukaera aldera, albiste honak, emakumeak Gipuzkoan lehen aipatzen genuen, ez da, politika gintzan, gatazken protagonista izan da ere aterabideak eta kirolean, pozarren gaude, erreala ez da, hain pozarren egongo, baina izugarrizko itoa izan da ere aurtengoa, pozik egoteko moduko valorazioan egin marko genuke, ez da? Emakume kirolariak Gipuzkoan, tira, arro egoteko modukoa, eta bera, zer esanik ez. Reala finalean egontzan. Bai, gertatzen dena da, balakoetan gaizki pasatzeko. Irene Paredes segon aurrean beste Gipuzkoar bat, eta horrek zaildu zuen asko. Bai, talde bikaina zeukaten aurrean, eta askotan baliabide gutxiagorekin, eta oraindik ere ibilbide bat aurretik, tamalez, emakumeok bidean aurrera eginda batzutan halako galerak izateko arriskoa daukagu eta horrek adore handia eskatzen du, noski? Beida, niri iruditu zitzaidan finalera iristea berak sekulako meritua dauke. Egia da, Barça bezalako talde bat, beste maila batekoa dela, gainontzeko guztiekin alderatuta, ez bakarrik Realarekin. Reala finalera iritsi izan, eta niri iruditu zitzaidana izan zen sekulako adorea eukizutela jokalariek, eta beida, nik disfrutatu nun partidu hartan ikusita, bazekiten zaila zegola, ez? Eta partidua bera gogorra izan zen. Oso, bai. Eutsi zioten, talde bezala eutsi zioten, eta bukatu zenean partidua, afizio guztia bertan zegoen, afizioa juntzen Zaragozara. Gipuzkoarrek benetan sekulako alegina ere egin zuten, area juteko animatzeko, behar zutelako, bai, eta Errealeko jokalariak gelditu ziren zelaian, afizioaren aurrean jarri, txalotu zituzten, niri iruditu zitzaidan hori, herri bezala, sekulako garrantzia emanian hori izan, afizioa bolkatu da, eta jokalariek nola eskertzen dioten afizioari, ez, egindako alegin hori, nik momentu horretaz, benetan disfrutatu egin nun. Hori Realari dagokionez, eta benetan garrantzia handia emanez egin dute ibilbideari, beraz, batzutan ez dira bakarrik emaitzak, batzutan dira ere jarrerak, eta hor jarrera Realeko jokalariena izan zen ikusgarria, eta afizioarena ere bai. Hori Reala, bera zesanik ez, 3 irabazi ditu, Liga, Kopa, Superkopa, hor zer esan, emakumeak, ez esaten dugu, erreferenteak behar ditugu, eta beharrezkoak ditugu, bestela ez balin badira asistitzen, ez ditugu ikusten, eta ez dugu amestu ere egiten horrekin. Baina kaso ikusgarriago egin behar ditugu, eztan badauzkagulako. Ikusgarriago egin, gainontzeko emakumeek ere horrekin amesteko, baina ez dira erreferente emakumentzako bakarri baizik, eta bere ibilbidea hain da ona, hain da garrantzitsua, gizonezko erentzako ere erreferente diala. Eta nik kasu horretan, disfrutatu nun ikusten beraberako kopako partiduak ikusi nitun, beraberaren partiduak ikusi nitun, eta disfrutatu nun jokoan nola zebiltzan ikusten. Ze ahalegin, ze indar, ze talde, eta azpimarra gauza batean, talde bat eta bakarra bezala jokatu zuten, nola laguntze zioten elkarri, talde lana ikaragarria izan zen, eta horrekin irabazi zutenean ere noski, baina horrekin disfrutatu nun. Elkarlana eta talde lana izan zen niretzako azpimarragarriena. Nola disfrutatzen zuten elkarrekin bate gola sartzen zuenean. Eta gero baloi hartu eta botatzen zuten, zeukaten indarra eta barni benetan, ni neon harrituta, baina azpimarratzekotan hori, talde lana. Eta hor ere, kirolean ere euki ditugu, txirrindularitzan ere euki dugu itzulia emakumezkoena, Zegama aizkorrin ere emakumezko asko hartu dute parte, zelorako alegina egiten den, arraunean zesanik ez, arraunean zesanik esaten den, arrauna dudalako nik guztoko, ondara binbizina ez esan dizut. Orduan, esparru asko eta askotan emakumeok erreferente bilakatzen ari gara, eta ni apaltasunez hor ere sartuko naiz, eta bida, politika aipatu dezunez, herrigintza. Emakumeen kontua. Emakumeak egon behar dugu erabakiak hartzen diren lekuan, emakumeak egon behar dugu eragina sortzen den lekuetan. Eta ikusi beharra daukagu, ikusten den, ez balin bada ikusten, ez da existitzen, ez da aspirazio bezala ere. Gainontzeko guztie bestela ez daukate, ez dute, ez bakarrik aukerarik ikusten baizik eta horretan amestu ere ez, eta hortaz nik uste dut lan asko daukagula oraindik egiteko, asko, baina aurrera goazela eta espazio horiek okupatu behar ditugula. Hori oso argi daukat.
Ba, ikusten duzu, gu gogoz geratu gara, hurrengo beraberaren edo errealeko partidara, diputatu nagusiaren atzetik joango gara, ikusi besterik ez dago, hor giroa izango dela, eta sutsua gainera, plazerra izan da, Eider Mendoza, Gipuzkoako diputatu nagusia lehen ziria sartu diogu edo bintzat adarra zertxo bai jo, baina gogoan izan, geure lurraldek baditu zela gobernuburuak eta pozarren gaudela ere, emakumeok ere lehen lerroan izatea hor ordezkaritza. Eskerrik asko. Eta nahiko genuke ere, bueltan izatea, datorren denboraldian, ea zer modu zigoazen kontuak Gipuzkoako lurraldean eta oro har Euskal Herrian. Mila esker. Nahi dezunean hemen izango naiz. Eskerrik asko. Alaxe, zenbat kontu ez duzue pentsatuko ez edo horrek hartzen dugula gure platora, elkarrizketatu instituzional txite gorena, eta horren berriz geure analisi bueltako emakume txite gorenak noski baietz, eta hasteko eta behin aktualitatean murgiltzen hasiko garen honetan, lehenengo galdera trampa, zer iruditu zaizue makina erremintararen bi urtekoari buruzko submarinoaren txiste txarra? Txarra ez da. Ikaragarri. Ez txarra, ez oso txarra. Azalduko dizuegu berriz, badazpada makina herramienta, Gipuzkoako ekonomiaren motore nagusia, gizonezkoak nagusi oraindik ere emakumeak zertxo etortxe bagabiltza, baina zergatik ospatzen ote den Bilbo handian, tira, azpiegiturak baditugu ezaugarri propioak eta antza, bidasoaldean esate baterako urazpian erorleik pixu handiko makinaria delako, baina berriz zer orduan txistea txarra ona? Bueno, etorri gaitezke da horren urtean Europa jauregian egin Gasteizen, eta igual ez da bainor, bakizue, porque bila ez da Euskal Herria. Gasteizen. Fiko gara eramaten dugu lehenengo jendea, gizon horiek, ondoratzen da, gizonak altzen ditugu, eta orduan, Europan jartzen dugu, bigarren fabrika herramientako generazioa eta horren bakarrikan emakumeak. Zarautzen bada alternatibarik? Pentsatzen dut, olatuek eragiten dituzten zerekin bakarrikan, ja daukagun panoramarekin, ez dakit, eta mendia hortxe daukagu baita ere itxatxita, beraz, dut ikusten nik ez da ere, ez dakipa, Neko larri ibiliko ginateke. Aten putzuarekin neko hau zu, ez? Garbituko balute, aten putzu baino ez dakito. Zenbat mikroorganismo ongote diren. Miren Legorburu, Gabon, zer diozuzunzuk? Bueno, gure eskualdeari dagokionez, Fikoari dagokionez, ez dira kabitzen. Makina herramientak ez dira Fikoan kabitzen, beraz dijoaztela Bilbo handira. Entzuten duzue, Eider Mendoza andereak entzungo du gainera, beraz, antza, labe garaien zoru horietan bertan, erekitako azpiegituran, tira, makina herramientaren bi urtekoa, eta esango dugu, tira, emakumeak ere pixkanaka ari garela hortan ez dugu, baztuko gainera soldata honenak sektore horietan direla, robotika, adimen artifiziala, selektibitate egiten ari zareten horiek garaiz zaudetela, animatu, eta izen eman. Ez ikasi kazetaritza. Ni filosofia egin nuen eta tira, baten batek esan dit kalte egiten duela. Ikusiko dugu, gaurko gau honetan, segiko dugu. Hori ikusten, baina pixka bat serio jarriko gara, Palestinan. Nazio Batuen erakundeak milioi bat lagun gose ziltzeko zorian daudela iragarri, eta Nazio Batuen erakundeak berak Palestinar errefuxiatuentzako antolatutako eskola, kanpalekuak bonbakatzen segitzen du Israelek, ez dakit nila kontu honekin gauzak nola esan behar diren, eta antza, instituzio batzuk oraindik ere mugitzeko, ez dakit, deseroso. The people they won't leave, what is threatening about divesting and want a piece. The problem isn't the protests, it's what they're protesting. It goes against what our country is funding. Block the barricade until Palestine is free. Block the barricade until Palestine is free. When I Ikusten duzue, gauzak honela, eta orain bai, gatozen analisi mai honetara, Zurine, Rodriguez, Oiana Azkue, Miren Legorburu, Palestinakoa. Ikusten ari gara, eta Zurine, zurekin banoaz, Palestinako auziarekin kalean protestak badira, kanpaldiak ikasleenak, bai unibertsitatean, Donostian Eliza Atarian ere bai, manifestazioak Jaurlaritzako egoitzetan ere protestak ikusi ditugu, gurasoak batzen hasi dira, aurren babesa nolabait desesperatuta honezkero eskatzen, badirudielako aur zuri batek
eta aur arabiar palestinar batek ez dutela prezio berbera, balio berbera, ez dakit, bat gatoz, baina tira, zer esango dugu kontu honekin? Bai, elkartasuna borbor dagoen bitartean Palestinan hiltzen segitzen dute, eta Alvarez ministroa Israel genozida dela esaten, ez du eztan nahi, bitartean esaten digu Sudafrikarako salaketa horretara batuko direla, baina elektoralki, nik uste oso elektoralak diren adierazpenak egiten dituela, eta bitartean, gora eta gora igotzen dira egunero zenbat jendea hiltzen ari den, egia da nahi, kasuntan asko kostatzen zait analizia positiboa egitea, edo behintzat, esperantza puntu bat jartzea, mobilizazioak hor daude, eta hori bada, tentzioa mantentzen da, baina Palestina suntzitzen ari dira, eta nazioarteko eragileak ez dute jarrera aldatu nahi, igandean boskatuko dugu Europak badauka paper bat, genozidio hori eteteko, baina dirudi ez duela paper hori beteko, Balantze positibo egitea zaila da, inondik inora, ezin da egin, baina analisian gehiago sakontzen. Errusiaren adibidea, lehen lerrora ekartzen dute zenbaitzuk, Israeli, kasu honetan, genozida ez deitzeko, ardurak eskatzeko, nola ikusten duzu kontu hori, Zurine? Egia da, batzutan erabiltzen dela, aitzakia, beste gerra batzuetara begira, mai gainean daukagun gerra batzuei ez begiratzeko. Bi gauza dira, gauza da genozidio bat, eta hori nik ez dut, askotan esan dugu gu, baina orain ja ez dugu bakarrik gu bezaten, baizik eta korte penalak esan dugu genozidio bat daukagula, eta beste bat dira gerrak. Gerrak ez da bakarrikan Rusia eta Ukrainian dagoen gerra, badaude, beste egunen begiratu nuen, mundu mailan 30 piko gerra aktibo, eta guzti horiek etetea, nik ez badela, bakesaleen helburua, beraz bai, Europak ere Ukraina eta Rusiaren arteko gerra hori eteteko esfortzuak egin behar ditu. Hori ez du ezan nahi, ez duenik hartu behar parte Israel eta Palestinako aferan zeinek ez da gerra bat, baizik eta genozidio bat, eta hori beste gauza bat da, eta urgentziein inguruan hitz egiten digu, nik bai uste dut urgenteagoa dela, edo momentuntan, Europak daukan prioridade handiena badela justuki genozidio hori etetea, eta erraza da, Israelekin dakan jarrera aldatu dezake, eta ez du aldatu nahi, Zantzorretan, miren, aipatzen da, eta aipatzen du orain txebertan Zurinek, sailkapenak badaude. Gerra egoerek ere sailkapen bat badute, eta kasu honetan Nazio Batuen erakundeak berak definitu du zein den palestinarrek Gazan sufritzen duten egoera. Kasu horretan, oraindik orain, ordezkari politiko eta instituzionalek halako ekidistantzia bat gordena izatea, ez dakit, hauteskunde giro berezi honetan, nola ulertu behar da, eta akaso horrek ere ez ote du inplikatzen nola baiteko ardura bat? Noski. Azkenean, zuek esan aipatu duzun ekidistantzia itxura hori eman nahiak atzean gordetzen duena da ez ditut eskuak. Zikindu nahi, ez da nire kontua, beste aldera begiratzen dut, eta itxusi gelditzen denez adierazpen batzuk egingo ditut. Eta lehen esan duzurinek, edo zuk esan duzu ez, arabiar bat eta aur zuri bat ez dute balio bera. Ukrainiarrak rubioak eta begi urdinak dira, eta palestinarrak azaliluna dute, eta Palestinako gaia etzaie interesatzen hor jarri nahi duten korredore komertziala sustatu nahi dutelako. Orduan, atzean dagoena borondate ekonomiko bat da, eta horren aurrean makurtu egingo dira. Eta balio ez duena da, hori, ekidistantzia falsu horretan, bai gu esaten dute indarkeri guztien kontra gaude, gerra guztien kontra gaude, momentu honetan da erantzun azkar bat emateko. Ordua ez, desordua, berandu gabiltzalako, eta agoneko hartuak behar zutelako neurri horiek, eta antzerki baten aurrean gaudenaren itxura. Era bat, nik uste dut, bada dela hor, baipatu dituzun eslogan horiek edo eta balio dutela pixkat, balio dira hor, ez dakit, alako babes moduko bat edo egiteko, hori esan da lasai geratzen dira, baina gerozuk esan duzun hor, badaude interesa ekonomiko oso potoloak, eta argi dago, horiek direla balio dutenak, horiek direla erabakien atzean dauden irizpideak ekonomikoak direla, eta noski ez dutela berdin balio
aurraniar batek kasu honetan, eta Palestinako haur batek. Egia da ez, bai herri mugimendu mailan, eta pixkanaka badirudi, ekinek aipatu bezala instituzio mailan ere, estelako adierazpen batzuk eta egiten ari direla, genozidioa izendatuz, eta horrekin gelditu behar dela, eta mugimendu potentea dago, ez, alde horretatik, behar bada, ez dakit, gerrari ez hartatik izan den, ez, mugimendu aspektu horretan potentenetarikoat, baina, ez dakit, nik uste dut garai hartan ez, protesta egiten da, eta egin behar da, eta jarraitzen da egiten, baina ez dakit protesta egiten dugunean ere zenbateraino sinisten dugun protesta horrek eraginik izango ote duen, ez? Nik uste dut badagoela etxipen sentsazio bat gai honen inguruan, ez? Ikusten dela hain galdutako batalla bezala, ez? Eta orduan, bai, badaga protesta, baina ez dakit zenbateriraino den protesta eraginkor bat, eta ez praktikan bakarrik, nik uste dut protesta egiten dugun neurrian ere, zenbateraino sinistate dugunez, horrek gero benetan eraginik izango ote duen. Zurin, oraintxe emango dizutitza, baina motorrak gehiago berotuko ditugu, zoritxarrez. Aipatzen dugulako genozidioa, baina akaso definizioare interesgarria da genozidio hori gauzatzen ari den gobernua edota ideologia, mugimendua nahi duzuena, supremazia zuriarekin lotzen dute, kolonialismo, neokolonialismo, kolono kontzeptu hori ikusi, palestinarrak hiltzen ari diren, gozez hiltzen ari diren ere egoera horretan, harresiaz bestalde zenolako bizipenak dituzten, bertan lurrak okupatu eta euren ezakit, egunerokoa eta etxea eraikitzen ari diren kolono horiek. Look at the other mountain. Nothing. This is the Arab. No electric, no water in the kitchens. Look. No street to drive, nada. You know, they make water from the hole, you know, and they make pita. Listen, my life is wonderful, wonderful. Bere bizia zoragarria eta ikusten duzu nola leke eta gizakia ze puntutaraino heltzen den, aizue. 36an hemen ere halako estenak ikusiko genituen, Euskal Herrian ere genozidio eskala txikiko esango dugu edo akaso streaming bidez jarraitu etzen genozidio ere izan genuelako. Zurine, badakite zerbait esateko irriditan zaudela, zeure da hitza. Bai, interes ekonomikoko gerra bat da eta guztiz koloniala. Ez bakarrikan gerra baizik eta Israelen izaera bera, ez? Israelek sortu intzan filosofia kolonial batetik, ez? Nei egia da, ez? Lehen mailako eta bigarren mailako errefuxiatuak daudela azal kolorera begira, baina niri hau kostatzen zait ere, ez? Zen gerra da eta bere lekuetatik aldentzea edo joan behar den jendea juten da giza eskubide urraketa batzuk ematen direla. Gordunei zait gustatzen ezatea, ez? Ukrainiako umeak balio gehiago dute palestinarrak, baino egia da dakatela baliabide gehiago bertatik juteko, baina ume horiek ere ari dira hortatik juten. Ordu niri askoz gehiago gustatzen zait esatea israeldarrak txuriak dira. Eta hori da klabea, ez? Eta horregatik Europa Israelekin ez du inongo jarrera txarra, edo ez du apurtu nahi, ez? Benetan hor dagoen baskide preferente hori txuritazunaren baskidea dalako, ez? Eta adibidez oso argi ikusi du ez azken hamarkadetan nolatan, ez, erabili izan den LGTB komunidadeen eskubideak, ez, Israelen daudela esateko, ez, Palestinaren kontra egin behar dela, zen bertan Palestinako LGTB komunidadeak ez dauka eskubidirik, bide batez gogoratu behar dugu, ez, Israelen LGTB eskontzak ez daudela, edo debekatuta daudela, ez, orduan, bueno, bai uste dut, ez, kutsu biziki arrazista eta kolonialista dakadala, baina ez bakarri genozidioa, baizik eta Israelen izaera bera. Eta hori eragiten digun niretzako oso importantea den galdera bat, eta da, Israelen estatuaren alde izan behar gara, porque nik azken boladan, bai, nabaritu indet, egondala diskurtso soft bat, zeinetan esaten duena, ez? Palestinako estatua errekonozitzera goaz, eta orduan bi estatuak elkar bizitzaren aldekoak izan behar dira, eta orduan nik esaten, neburuari esaten diot, joa, Israel estatu bat bada zeinen asmatu indeuna
kolonizatzeko, neokolonizatzeko edo delakoa, Israel estatu bera existitu behar da. Eta nire dakit hau oso galdera meloi potoloa inkomodoa dela, ez? Baina nik uste dut egin beharreko galdera ere badela, ez? Eta meloiaz ari garela, txiste txar bat egin behar nuen, ez dut esango. Edo nola ere, gai benetan interesgarria da eta guztiarekin lotura duena. Akaso israeldarrak kasu hauetan oso erraza da, eta jo ezazue ez dakit hemerotekara, edo ikusi dituzuen telebistako pelikula merkeetara, nola sartu diguten urte luzez nortzu diren jatorrak, zintzoak, zerbitzu sekretu onak fidagarriak dira. Eta guztiak Israela eramango gaitu, eta argi, polizia eredu eta ari garenean ere, Israelek entrenatutako poliziez ere ari garela etxean bertan. Baina, dena lotuta dagoenez, segi dezagun, ze berriz eratzera bueltan etorriko gara, noski baietz, Palestina eta Europako hauteskundeak hau ezin da bereizi eta guztia bat etorriko zaigu. Ikusten duzu, hiriburua bera, Jerusalem bitan erdibituta, bi estatu, ez dakit, hau kontu salomoniko bat balitz, ez dakit zenolako zatiketa izango litzateke, baina argi dagoena da, ez dagoela hemen inorren parean, eta batzuk azpian dituztela, beste zenbaitzuk, eta uste dut ez dela oso azkarra edo bizia izan behar, irudi hauek ikusi besterik ez dituzue Al Jazeera telebistak atetik ekarri ditugunak. Aipatzen izuen ezin da bereizi, Israel Europako herrialdetzat hartzen delako, eta ez Eurovision gustatzen zeagulako, beraz, noski baietz, goazen irudi horiek bereskuratzera Europako hauteskundeak zenbat ikur elkarrekin, izartxo batzuk bueltan, eta ez Europako hauteskundeak dira, ez da Eurovisionen bigarren kapitulu bat argi. Akaso, israeldarrek hauteskunde hauetan, hautagaitza aurkeztu dute, modu subliminalean, baina guztiera bat baldintzatuaz, batzuk akaso beldurrez, beste batzuk ekidistantzian, beste batzuk joko salomoniko absurdoetan. Miren, esai guzu zerbait fundamentuzkoa, igandari begira, zeia esan da, heltzea asuntoari ez da bat ere erraza, guztiak parte hartzaren aldeko deia egiten dute. Entzun dugu, akaso zigor botoren bat ere egongo dela, Barufakis bera ere, berriz ere eszenan, tira, hau ez dakit ze koktel mota den, baina jendeak baute daki gandean boska nola, non, hautez eskolak non dauden, badakigu. Hori pausu garrantzitsua izaten da, ezta? Bai, espero dut bai ez. Gaina oso fresko ditugu azkeneko hauteskundeak, tamalez azkeneko urtean eduki ditugu beste 3 deialdi, orduan jendeak nik uste du nagituta, nekatuta dagoela. Hain nagituta, miren, Iñaki Iriondo kazetariari lenguan naiz irratian entzuten genion, beste hauteskunde zikloetan, oraintsu izan ditugunetan, halako xestrak egon dira, edo eta pikareska egondu da, maietan ez egoteko, ardura ez hartzeko, hain nagituta dago populazioa, erreklamaziorik ere ez dela egon. Jaso eta tira, tokatu zait. Tokatu zait, ez daukat indarrik. Horretan ere sumatu da. Ies egiteko ere ez daukagu indarrik, miren, segi dakatu. Hori, esan nahi dutena, nagitasuna sumatzen dela batez ere ez, eta gero jendeak ez duela oso ongi ulertzen, Europa komunitate osoan batera bozkatzen dela, ze bozkatzen den, ze aliantzak dauden geroan, oso urruti ikusten dugun erakunde bada, naiz eta jakin badakigun, batez ere arau ekonomikoari dagokionez, bete-betean eragiten digula, ez? Han hartzen dian erabakiak guri zuzenen eragiten digute, baina oso urruti gelditzen zaigu. Eta Israelen parte hartzea eta horrela,
badago jende bat oso tematuta dagoena, bai Israeli edo Turkiari Europar Batasuneko kidetza onartzea, nolapait zuritze demokratiko bat emateko ahaztuta Palestinarekin egiten ari direna edo Kurdistanekin egiten ari direna, eta gainera herri hoien hobe beharrez proposatzen dutenak. Europan sartu ezkero demokratizatuko liratekelako bai Israel edo bai Turkia, eta hori berne bat litzakeelako zapalduta dituzten herri horiekiko. Bueno, guk badakigu Europako kide izateak ez ditula eskubide guztiak bermatzen. Tira, egoazen kinielatxo bat zebakigu Oianak lana izango duela, igandean nik ere bai, bakizue ez gara libratzen ez, bide horretan edo nolare, kinielatxo batzuk bazen ausartzera. Hauteskunde kanpaina honetan badago zerbait bereziki gustatu zaizuena, zerbaitekin geratu zarete, zerbait azpimarratuko zenukete, hautagairen bat bereziki gustatu zaizue kanpainaren ezaugarri batengatik ausartu zaitezte. Nork irabaziko ditu hauteskunde hauek? Hau esateko ere, azenolako ariketa irabaztekotan, baina etxoin, nora dijoaz bozkak, koalizioak eta aldeak aurrera. Zein izango da erantzuten lehena? Ba, ez dakit, irabazi, benetan, nik uste dut parte hartzea hasteko izango dela klabea, ez dakit, zein mailatan, 45 aipatzen zenen lehen, zurina horri ikusten dela, ala balin bada, ondo. Ez dago kuorum minimo bat? Begira, hori... Hori gehiagian jarri beharko litzake, ez? Parte hartzea baldin bada eguneko 40 baina Eta gutxiko. kontuan izan, herri batzuetan, oain ezagitzen diran, baina 16 urtekin boska, oza, dinot, jende gehiago dago deituta gure inguruan bosketara. behintzat, nik ez dakit zuen inguruan, baina nik jendea oso haut ikusten dut. Niri atzo galdetu zidatenean noiz ziren. Noiz diren ere, eta ez dut jendea oso motibatuta ikusten, eta kanpainaren jarraipen estuegi egin ote duten ere, ez dakit, eta aipatzen zuen Mirenek, ez, oso urruneko sentitzen ditugula Europako hauteskunde hauek, hala da, nire ustez ere inolako zalantzari gabe, eta gero badago baita ere ikuspegi, ez dakit, norabide bakarreko bat, ez, Europako instituzioi dagokienez, ez, eta da, beti ikusten dugula Europako instituzioiek kanpokoak, eta handik datorkigun horretara egokitu behar duela, ez? Eragina dute kontutan, eta askotan hori izan da hemendik egin den diskurtsoa, ez? Goaz ara, ona ekartzeko, ez? Ahalik eta honena, eta bar. Eta nik uste dut, lanketa egiteko dagoela eta sinistu behar dugula, Europan gu ere bagarela. Eta guk ere eraiki behar dugula. Eta den hau, ez bazaigu gustatzen, ez badagatoz bat, eraldaketa harako gaitasuna izateko hor egon behar dugula, eta pixkat ikuspegi hori baita ere ez, faltan botatzen dut. Ez Europara joan bakarrik, handik datorren hori ez da hain kaltegarria izan guretzako, baizik eta Europa egin dezagun bertatik baita ere, izan gaitezen Europa izan dira gure Europa baita ere ez. Akaso armadaren eztabaida ere mahai gainean egon da, niri personalki Errusiak beldurra handirik ez ditera egiten, beldur askoz ere handiagoa, nabarmen gainera, ematen didate Israeldarrek, edota Zelenski bezalako militarrez jantzitako buruzagiek, baina tira, gauzak honela, bada kanpaina honetan nabarmenduko zenuken zerbait zurine, akaso ariketa interesgarri izaten da batzutan, ordezkari batiala besteari bozka mandare batzutan toki berberera dijoala. Eta deigarri egin zaigu besteak beste bi gizonezkoren arteko oilar borroka, hau pixkat esagerazia izan da, Otegi eta Iglesias jauna ez da, ez, bai. Tira, ez dakigu, zer diozu, zurine? Azaldu. Ez da esagerazio izan, beraz, oilar borroka onda, bai ala ez? Bueno, pitxin bat, bai, beira, niri Europako hauteskundeak egia da, ez? Edo kanpaina oroar baizen ditu dela oso urrun, jendeaz dago deskonektatuta. Ez bakarrik Europa delako, baizik, eta ziklo elektoral batetik gatozelako eta jendea benetan nekatutako, ni nekatuta nago eta friki bat naiz, baina friki atzo geratu nintzen lo seko debatea ikusten, eta hau ez da normala nire kasunez. Baina aldi berean bai ikusten dut beste Europako kanpainekin konparatuta Europako gaietaz askoz gehiago hitz egiten da
kalean, ez? Lehen sektoreko eztabaida kalean dago, ez? Eta badaude bi eredu kontrajarriak eta lehen sektoreko politikak Europan erabakitzen dira, ez? Badago kontzientzia hori? Claro, gauza da, eztabaida hori gero Europarekin. Justuki hori esatera nijoa, ez? Ez da lotzen. Eta galdera da, zergatik ez da lotzen. Eta nire daukat sentsazioa, eta kanpainara jungo naiz, alderdiak ere ez dutela indarra jartzen Europako hauteskundeak, ez? Eta argita garbi ikusi da hautagaiei zenbat espazio eman dioten kanpainetan. Ni gehiago ikusi dut Arnaldo Otegi ahora republikaseko hautagaia. Baino, ez? Eta bere izena erretesaten zeren gehiago atera da Otegi. Eta gauza bera ikusi dute AJan, ez? Ortuzar behin baino gehiagotan ikusi dut bera hautagaia baino. Ni badaukat sentsazioa hor hautagaiaren alde indun bakarra, zein Sumarrekin ere Yolanda gehiago ikusi dut bere hautagaia baino, hor egin duen bakarra da Podemos, Irene Montero leku batetik bestera eramandulako, baina izugarrizko barne krisi bat duelako eta arratz guztiak ipini dituelako Europako hauteskundetan, ez? Eta nik badaukat sentsazioa ere alderdiak autokritika edo behintzat erreflexio bat egin behar dutela, zen bere diskurtsotan bai esaten ari dira Europa oso importantia dela, baina gero bere komunikazio kanpainetan, bigarren mailako hauteskunde kanpaina bat bezala planteatzen dute, ez? Eta, ez Pradales eta Otxandiano... Zaukatzen ikusirik tentsio mailak kanpaina pasa berri dugun. Claro, nik ez dut esaten hauteskunde berdinak direnik. Baina importanteak dira eta biak eta Europako hauteskundeak biziki importanteak dira. Ez da gauza bera, Otxandiano eta Pradalesen arteko win-wina edo Europan ematen dena. Bai, hala da, eta gizartea konektatuagoa dago, naiz eta Otxandiano eta Pradalen arteko win-wina biziki aspergarriak izan direnik, ez? Baina kapasak izan behar dira ere alderdiak ikustarazteko benetan ilusio hori pizteko, naiz eta zaila den Europarekin piztea ilusio hori, ez? Ilusioa pizten dutenak, akaso bozka emateko ultraeskuindarrak dira, eta horiek kanpaina goiti bera probestu dutela ezin dugu bukatu. Abaskal ikusi dugu, Israelen berreskuratu dezagun. Rufianek halako titular ederrak uzen dizkigu eskerrak halakoi. Espainiako Kongresura begira jartzeko aitzakia, beti erraz dugulako. En la fotografía de Abascal con Netanyahu. Que con tal de no trabajar se apunta a un bombardeo, nunca mejor dicho. Eta aipatzen zuten Rufianen azalpena, bombardaketa batera ere apuntatzen dela, ematen duela izena, eskuin muturreko buruzaiak eta inoiz baina hobekiago gainera. Horixe zioen Rufianek. Honek bai mingain edo mistoa ere baduen eta politika gintzan batzuetan ere beharrezkoa izaten da. Eskubide guztiak zanpatzeko prestutasuna dutenei frenoa edo galga jarri behar zaielako. Aizue, egun hauetan Gipuzkoa bertan Soralu zen Andoainen etxe bizitza eskubidea omen dugu, babes ofizialeko parke publikoa omen dago tira. Ez du ukatuko, ez denik egiturazko arazoa, baina honi gehitzen zaionean eskuin muturrak zerbitzuak eskaintzen dituela eta aste berean Gipuzkoan, Euskal Herrian, bi tokitan ikustea, lasai gaude, besteak beste ikusi, Soralu zen zer gertatu den edo Andoainen, ez dakit baina bietan, zorionez, herretara joan zaizki atzetik. Kaso, horra geri diren herritar batzuk jabetu beharko lukete, ezakit, bozkan batea ez da, ez pasioz betatako kontua, baina igande honetan ere, akaso horrek ere mezu honek pisua izan beharko lukeela. Nola ikusten duzue, ez dut aipatu nahi enpresaren izena ez digu duako publizitaterik egingo, baina
Esate baterako, Andoainen zerbitzu hauek kontratatu dituen enpresak nolabait atzera egin du eta nolabaiteko damua ere agertu bai, baina akaso herritarren erreakzioa gertatu delako, ezta? Ze Donostian ere izan dira orain gutxi, itzultzeko mehatxo egiten dute gainera, mire nola ikusten duzu kontu hau? Zorionez herriak erantzun ahal izan duela, baina ikusten dugula ertzainak babesten dituela berez ilegala den zerbait egiten ari diren batzuek, zergatik nik dakidala epailearen erabakirik gabe ezin da inor bere etxetik bota, bizidan etxe horretatik bota. Orduan hauek dedikatzen dira egitera zerbait ilegala dena eta ertzainak lagunduta dijoa. Zorionez kasu honetan herriak erantzun du, baina adierazten du lortzen ari dira, eskubia lortzen ari da diskurso bat jatea eta agendan sartzea. Eta Europan jokoan dagoena da eskubia hartzen ari den indarra eta segurtasunaren izenean zenbat eskubide kendu nahi dizkiguten, ez? Orduan, jabetu gaitezen. Eskubia fidela da, bozkatzera joango da, aurre ikusten da Europan eskubiak, muturreko eskubiak izugarrizko gorakada egingo duela eta hori da eskaintzen diguten eredua. Beraz, behar bada pereza ematen digun arren guk ere mugitu beharko genuke, zeratik datorkigun eredua hortik dator. Eta akaso gainera, zurinen, berala emango dizutitza, akaso gainera, halako prozedurei galga jarri bai, baina ez ote dugu pixka bat aurrerago jo behar eta etxe bizitza parke publikoak ehunekoak izatea eskatu esate baterako, ze askotan erantzuna izaten da ez dagoela nahiko eskaririk. Nola gertatuko ez dagoela nahikoa eskaririk eta gero halako egoerak hain larriak ikusi, kaleratze forzoso hauek eta desauzio zerbitzuak eskaintzen dituzten enpresak. Epaile aipatu duzu, legezkoa omen da bertaratzea eta presentzialki egotea, aldiz, mehatxoak egitea, ez. Eta gizonezko korpulentoak bertaratu, hori izote da mehatxu bat, presentzia bera, ezote da mehatxu bat hori bera, esan nahi dut, urratzen da, ez da, eskubia goiti bera, zurine? Bai, guztiz, ez. Hortxe, provokazio bat bilatzen dute, gainera espazio publikoaren erabila oso maskulino batetik, zindarkeria. Bai, ez, nolatan okupatzen duten espazioa, niretzako interesgarria da, herriak egin duna, baina liberean ere, mina sortarazten dit, ara, ailegatu behar garela, ez, autodefentza hori egin behar dugulako, ez. Mina sortarazten, esan nahi dut, zerbitzuri norbaitek kontratatu du baita ere, ez? Hori iruditzen zait? Bai, baina dira justu ez, norbait hori, eta izena bilatuko ditugu ez, ulertzen duelako etxebizitza ez dela eskubide bat, baizik eta dela merkatua eta etekinak ateatzeko negozioa. Eta tamalez, hala da ditugun politika publikoekin, ez? Eta gizartean dagoen sensibilidadea. Hortik dijoa nahi, esan gaur egun gizartean askoz ere gehiago dira amesten dutenak etxe bat baina gehiago eduki eta errentatik bizi alizatearen ametsa dutenak eta ez bere etxea galdu eta parke publiko batera donatzeko asmoa dutenak. Nahi eta esan, realidadea da diskurso hori oso muturrekoa izan da ere jaten ari garela. Eta gure gizartean diskursoak gero eta eskubirago daudela. Eta garai batean eztabaidatu ezin ziren eskubide batzuen inguruan eztabaida badagoela mahai gainean. Jaten ari gera, diskursoa jaten ari gera gizartean orokorrean. Eta orduan horregatik esaten dut oso importantea dela zenolako Europa nahi dugun. Zentzu horretan, eta ondotxo aipatu duten, batetik bada eskubide urraketa bat, eta interesgarria da zerbitzu hauek kontratatzen dituzten enpresak, eraikuntza enpresak direla, egiezinen sektorean dabiltzan enpresak, eta tamalez baita bertakoak ere, eta zerbitzu hauen kontratazioak zer pentsatu handia ematen du, damua adierazi bai, baina aurrez ondotxo dakite, zerbitzu hauek eskaintzen dituzten enpresa hauen atzean nor dagoen. Tira, emango du gaiak, izango dugu tarte gehiago ere honi heltzeko, baina gaurko saio honen amaiera aldera heldu gara, uda ateioka dugu, giro ederra, aparta, jai herrikoiak, eta gure herrian noski eztabaidarik ez da falta. Goazen girotzera, zertxo bait eta errealizazioko lankide eskatuko diegu, Zeledonen abestia goazen geure uinetara ekartzera, euskaraz ere abestu beharra dagoelako eta guk pedagogia egiteko beti dugula tartea.
ikusi dugu, Zurine bereziki pasioz beteta Zeledonen abestia entzunaz, ez duzu ikusi, baina saltoka jarri zegu abesten, birika, auspoa zabalik ez da horrela izan, eta ikusten duzu alako asperen bat, sakona izan da. Ari nintzen begiratzenea Zelenon ondoan emakumeren bat ikusten duen, ez? Egia da, abestia euskaraz dakagula, baina, inprenetablea da Zeledonen inguruko eztabaida, eta gizona etortzen zaigu Gasteizera, abuztuak 4ean, naiz eta urteak daramagun eskatzen Zeledonen inguruko hausnarketa genero aldetik egitea, baina tira, aurten ere berriz gizona etorriko zaigu. Zaizuela ni faltako, baina esango dugu pregoia emakume baten eskutik. Gainera, poesia izango da aurtengo pregoia. Poetak maiatzean, nazioarteko poesia jaialdiaren 11. edizioa, poesia bizi den lekura iritsi da, Gasteizera, Arabara. Elisa Rueda izango delako, pregoi hori jaurtiko duena poesia esan dugu, poesia maiatzean, euskara, poesia, generoa, bada argi izpirik bideo horretan, baina demora gortzen ari zegula, aipatu gabe ez dugu utziko zer demontre gertatzen ari da Gasteizko jai herrikoiekin, prentxaurrekoak ikusi ditugu, artista zenbait zuren zerrendak, ondoren erantzunare etorri da, beto politikoak ez da dela bukatzen, erantzuna izan da jai herrikoien koordinadoratik, txosna plataformatik eta erantzuna mugimendu sozialista deritzon erakundeari, nola ikusten duzu. Gai hau saretan zer esana ematen ari den gaia da, baina ez dakit ze puntutaraino duen ez dakit alako zentralidadea eta ze puntutaraino egon daitezken hemen eritzi kontrajarriak. Ez dakit, badira, hamarkada batzutako ibilbide badute Gasteizko txosnek nola ikusten duzu gaia. Animatzen zara Zurine, Gasteiztar erroldatu gisa? Bai, egia da ez dela kontu berria, alegia pasaren urtean ere eztabaida berdina esan genuen ez bakarrik Gasteizen, ari naiz pentsatzen Bilbon, ari naiz pentsatzen Hernanin edo beste leku batean. Baina egia da urtean 100 sinadura kulturgintzako jendeen sinadura hori eta gero, ikuste dut aldaketa bat dagoela behintzat komunikatiboki. Badirudi bi agente direla, badirudi bi aktore direla, batetik GKS-ek eta beste batetik Gasteizko txosna batzordea, baina Gasteizko txosna batzordea ez da agente bakarrek, baizik eta kolektiboka sortutako agente kolektibo bat, ez? Eta, oso importantia da saltzea zen, kolektiboz osatutako kolektibo bat baditu bere arauak. Gustatu altzia egunak, edo ez, baina bere arau horiek sortu dituzte erabakitze espaziotan, konfrontazioz, dialogoz, edo delako, ez? Eta Gasteizko txorrena batzordea ditu arau batzuk, eta oain GKS-eri ez zaio gustatzen, eta orduan nahi du zartu, arau horiek bete gabe, eta orduan beto itxara biltzen do, niri zaila iruditzen zait ulertzea, zergatik momentu honetan gertatzen den hau jakinda, ez, 200 urteko ibilbidea daukala Gasteizko txosna batzordea, eta nik sinesten dut 200 urte hauetan ez direla idilikoak izan, ez? Eta gatazkak seguramente eta desadostasunak egon dira barruan, baina desadostasun horiek modu kolektibo eta asamblearioan kudeatu dute eta barnuan begira, ez? Eta orain, kanpora atera den gaia dela, eta nire sentsazioa da, tamalez ez dela Gasteizko kontu isolatua, Gasteizko jaiak normalean dira hirien handitaniko lehenengoak, eta orduan, pizten da beti gatazka han, ez, baina seguramente ikusiko dugu Bilboko jaietan, ikusi beharko dugu Donostian zer gertatzen da, Hernanin, baina, gatazka handi bat badago, baina, nik uste nahiko zailtzen ari dela, ez? Osea, ez dira bi agente kolektibo, baizik eta dira agente kolektibo bat, eta agente kolektibo osatutako beste agente bat, eta hori oso importantea dela saltzea. Baina, iruditzen zaizu, sareetan eta sortu den marabunda honetatik haratago baduela funtsa eztabaidak zer, ez dakit, ez? Horri interesgarria izan dut. Edo aipatu duzun bezala, zergatik orain
zergatik orain. Jaiak datozelako, Interesgarri iruditu zaizue, txosna batzordearen agiria ikusita, kontzeptu bat azaltzen da eta interesgarri iruditu zait batetik, ez dela eskubide bat, baizik eta urteetan garatu den mugimendu anitz batek bere baitan dauzkan adostasunak. Eta adostasun horretan bat egin ez duenak, ez duela tokirik, ez dela inor betatu, baizik eta adostutako baldintza eta elkarbizitza batean ez duzula parte hartu nahi, ezta? Neri deigarri iruditu zait eta gero kulturgile hainbatek egindako zerrenda horretan ez dakit banik hori sinatzerakoan zuri sinadura bat eskatzen bai dizute beto politiko bat duzula adierazita, akaso izenpetuko duzu. Aldiz, beto politikoa ez dagoela azaltzen baduzu, txosna batzordea osatzen duten erakundean hitz guzti hauek, tira, ez dakit nik ez ote duten bat baina gehiago saltsa batean sartu, eta etekin komunikatibo labur bat lortzearren ez ote den saltsa sortu ere, kultur sortzaileen munduan ere, ez dakit banik honek halako gauzak toksikoak ez ote diren eta azkenean hori bilatzen ez ote duten, ezta? Giroan hastea, ezta? Bai, nik horren itxura etzen diot erabat, eta segura asko sinatu duen bat baina gehiago da mutu ere ingo da, egia ez, askotan etortzen bat zaizu alako zera bat, alako izenburu batekin, eta beto politikoa bat, segun eta nola dituzen agendak eta nola duzen eguna eta bar, iruditzen zaizu ez, bat egin behar duzula eta sinatzen duzu, teorian bat zatozelako, baina gero ez zait iruditzen izenburua eta fondon dagoena bat datozenik. Eta niri behi, irutzeit importantea saltzea, badiruela dela gauza bat momentukoa, ailegatzen dira festak, eta orduan, hementze daude taldetxo bat betoa egiten diguna, eta guk nahi dugun zartu, eta nahi dugu parte hartu, baina jaietan talde horiek elkartzen dira jaiak antolatzeko, baina urtean zehar, talde horien artean konfidantzak eta gauzak, alegia lanketa politiko bat dago, zu aldezu ikusi, mugimendu feminista eta mugimendu ekologistak demagun maiatxaren bueltan zerbait elkarrekin eukitzen, orduan, ez da bakarrikan jaietako kontua, urteetan aliantza politikoa sortzen dira, eta nik hau entzutean, ez daude aliantza politikoiek sortuta, eta igual da simplifikatzea, baina nintzen bentsatzen. Hau da pixkat Podemos eta Sumarren arteko bexalatze. Ez, ateratzenean asanblada bat esaten. Podemos eta Sumarren arteko aliantza bat sortu behar bada, eta entzuten zenituen bai Podemos eta bai Sumarrek, eta esaten zuten. Ez dago konfidantza eraikita, ezin gara elkarrekin bidea egin, ez, bidea elkarrekin egiteko konfidantzak egon behar dira. Eta hau da, politikan ibili garenok, lehen mailako basic bat, ez? Konfidantza da, eta leialtasuna da politika egiteko lehenengo puntu hori. Gero adostasunak nola kudeatu? Hori da oso importantea ere, eta desadostasunak egoteko espazio demokratikoak baita, ez? Baina muinan dagoena da, konfidantzak ez daudela, eta hori errealidade bat da. Eta talka bat egon badago, oso anitza den sektore baten, eta kasu honetan agiri honekin kaleratera den mugimendu honi dagokionean. Tira, udara hasi besterik ez da egin edonola ere, eta Gasteiz aipatu dizuegu. Atzenolako eskaintza izango den, txosna batzordeak gainera gonbitea luzatu die, ustezko betoaren aurkako adierazpena izenpetu duten musikari sortzaile guzti ere ateak zabalik dituen espazioa delako Gasteizko txosnagunea. Ez baduzu ezagutzen joan eta ezagutu mesedez, noski baietz, zeledon baina asko zer interesgarriagoa, zurinek eskertuko du, ziurri iruzkin hau, bukatzeko eskaintza hain zabala, Euskal Herriko musika talde eta hainbat aktorerekin batera, baita atzerritik ere, herrialde katalanetatik. Aski ezaguna, Euskal Herrian de Capazes, honekin agur esango dizugu rock and roll pixka bat, Martillo Capazeseko burua, mikroa eskutan, eta doinu zuzenak gaurkoan bagoaz, demora agortu zegula. Badakizue demoraldia pixkanaka bukatzen ari dela, datorren astean izango du berri gehiagorik. Mila esker zuei, Zuriñe Rodríguez, oien azko, Miren Legorburu, mila esker, eta mila esker zuei noski baietz hor bestaldean izateagatik udara datorrela. Azkenik, eskerra, gaun pasa.